Gaurkoan, ehunekoak aztertuko ditugu, eta bereziki beraien adierazpen dezimalduna eta ondoren aldakuntza indizea. Horretarako, jar dezagun adibide bat. Demagun, interneten begira ari garela eta gogoko dugun smartphonea 224 eurotan aurkitu dugula. Baina, prezio hori bezik gabekoa da, hau da, ibarik gabekoa. Balio erantziaren zerga produktu horietarako 121koa izaten da. 100koa kalkulatzerakoan, batzuk badakizue 3ko erregala baten bidez kalkulatzen. Hau da, beza 100tik 21 baldin bada, 224tik isa izango da. Kalkuluak egin ezkero, 224 bider 21 berdin 4.704. Eta 4.704 zati 100 47,04 euro. Beraz, hori izango da, bezarengatik ordainduko duguna. Beste batzuek, badakizue, hau era eleganteago baten kalkulatzen. 224 eta 121 zatikieran idazten duzue. Hau da, 100tik 21. Kalkuluak egin ondoren, 224 bider 21 eta bat bider 100, emaitza 47,04 izan behar du. Baina, errepara diezaiogun zatiki honi, 21 100. Hori, adierazpen dezimaldun bezala jar dezakegu, hau da, 0,21 zati 100. Honi esango diogu ehunekoaren adierazpen dezimalduna. Hau da, hemendik aurrera erabiliko duguna. Beraz, oraingoz, smartphoneagatik 224 euro ordaindu behar ditugu. Baina, beza kontutan izanik, 224 bider, eta zuzenean bider 0,21 egin dezakegu, eta ateratzen zaigu lehen ikusitako 47,04 euroak, guztira, ordaindu beharrekoa 271,04 euro izango dira. Beraz, hemen, hau da smartphonearen prezioa, hau da bezaren prezioa, eta bien batuketa egiten dugu. Baina badago beste bide bat azkarragoa. Eta zein da bide hori? Zuzenean, 224 euroak bider 1,21 egitea. 1,21 zer esan nahi du? Alde batetik, bat smartphoneak 224 balio duelako, 1,21 bezaren balioa eranzten diolgulako. Eta emaitza, zuzenean 271,04 euro izango dira. 1,21 honi, aldakuntza indizea esango diogu. Eta hau oso eraginkorra eta oso erabilgarria izango da. Orain, zuen kontura, aldakuntza indizea aplikatuz, zuzenean aldakuntza indizea asmatu zein den, eta aplikatu, bi kasu hauetan. 150.000 euroko etxe bizitza 110 garestitu baldin bada, zein izango da bere prezioa? Kontutan izan, lehendabizi aldakuntza indizea asmatu behar duzuela. Eta bigarren adibide bat. 50 euroko zapatilak 115 merketu badira, zenbat izango da bere prezioa? Kontutan izan,
€1,15 merketu egin direla. Orduan ez da izango bat eta piko, ziurrazki 0 eta piko izango da, bai? Kontutan izan hori. Bi adibideak era honetara kalkulitzazue.